Kaixo, ongi etorria, zenbaki irrazionalen adierazpena zenbakizko zuzenean nola egiten den ikusiko dugu. Eta hortarako ditugu lehenengo bi zenbaki irrazional. 10 erroa eta 20 erroa. Has gaitezen. Lehenengo zer egin behar dugu Pitagorasen teorema erabiliz, lortu 10. Eta hori ze zenbakikin, karratuekin. Pentsa ezagun dugula karratuen zerrenda, 1, 2 bider 2, 4, 3 bider 3, 9, 4 bider 4, 16, 5 bider 5, 25 eta horrela. 10 nola lortu daiteke? Batuta hemengo bi zenbaki. Adibidez, 1 gehi 9. Orduan hau izango litzake berdin 1 gehi 9. Eta jartzen badugu karratu moduan, izango litzake horrela. 10 erroa berdin 1 berbi gehi 3 berbi. Zer esan nahi du horrek? Pitagorasen teorema erabiliz, 10 dela 1 berbi gehi 3 berbi. Lortu behar duguna da, 1en karratua, 3en karratua, eta hau izango da hipotenusa. Az gaitezen orduan, jarriko dugu hemen 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 adibidez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, seinaka joango naiz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4 eta bar. 3 behar dugu. Orduan, ingo duguna da. 1, 2, 3. Hoi da, kateto bat. Eta 1 alturan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ikusi duzun bezala, hau balima da 3. Eta hau 1, talotzen badut, ateatzen zait, triangelu bat. Triangelu honetan, hau da 3. Hau da 1, hau da 10 erroa. Orduan hau pasa beharko dugu zuzenea. Nola egiten da? Konpasarekin. Egin dezagun. Jarriko dugu. Eta hau izango litzake 10 erroa. Puntori. Eta 20 erroa, berrin egin beharko nuke, ikusi bi karratuen batura. Adibidez hau, 16 gehi 4, 20 da, behingo dugu berdin. 4 gehi 16. Horrek esan nahi du, eta hemen pauso bat saltatuko dut, 20 dela, 2 berbi gehi 4 berbi. Pitagorasen teorema erabiliz triangelu osatuko dugu orduan. 1, 2, 3, 4 honeaino da. Eta bestea 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hau da 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2. Orduan, batetik dugu. Lauko luzera eta hemen 2ko luzera. Gogoratu, hemenik honea seinaka baldin bagoaz, goraka ere seinaka joan behar dugula. Joaten bagera binaka, gora ere binaka. Elkartzen badut, atako zait 20 erroa. Gestea falta zait. Hemen egongo litzake 20 erroa. 4 eta 5 zenbaki osoen artean. Gerta daiteke zenbaki irrazionala modu hurbilduan jarri behar izatea. Hori nola egiten da?
Lehenengo kalkulagailuarekin ikusiko dugu zenbat den 20-ren erroa. Eta aterako zaigu horrelako zerbait, ezta? 4,4, 7, 2, 1, 3, 5, 9, 5, eta jarraitu egiten du. Guk ikusi behar dugu zenbat hurbildu nahi dugun. Orduan, erabili behar ditugu zuzen desberdinak. Az gaitezen orduan. Lehenengo jarriko dugu osoa. Orduan osoa da 4 eta 5 artean. Orduan, adibidez, hemen bai badago 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hau badi bada 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hau bada 5. Gu badakigu dela 4,4. 1, 2, 3, 4, hau eta horren artean. Orduan, elkartu behar dugu, beti guaz honen parean, beti joango gara horrela. Eta hemen ere berdin. Kusi duzun bezala, parean guaz. Orduan, hau eta beste hau. Hau zein da? Hau da, 1, 2, 3, 4, 4,4. Eta hau, 4,5. Urrengoa zein da? 7, 47. Orduan dau, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, hau da 47. Hori da 47. Orduan, 4,47 eta beste puntu hori da 48. 4,48. Eta urrengoa da 2. Orduan da 4,432. 1, 2. Hoi baino gehiago, baina hau baino gutxiago. Oan urregoa jarri behar dugu. Urregoa 1 da, orduan hau baino gehiago eta hau baino gutxiago. Hor goaz. 4,431 eta 4,722 artean. Eta hurrengoa da, 3,3. Horren hartuko dugu, 1, 2, 3,3. Horren, gutxi gora bera, hor bai, gutxi gora bera, izango litzake 20-ren erroa. Eta honekin, lortuko genuke, zenbakia modu hurbilduan jartzea. Bi moduak ondo ulertu dituzuelakoan, beste bat arte. Agur?